klasiko batera jo beharko dut eta rip taldea aukeratu dut. Txikitatik entzun dudan taldea izan delako eta ere nire bizitzan esan nahi oso potentea izan duelako eta gaur egun ikusten badut norbait rip jotzen edo taberna batean rip entzuten badut bertara eroaten didalako. Eta gero ere bap taldea aukeratu dut, nire bizitzan zehar ere nirekin etorri da talde bat izan delako, igual txikitatik lehenengo diska eta gero ja handitzen joan naizen bitartean, aurrengo diskak ere asko entzun ditu delako. HHH Intellectual Punks diska aukeratu dut. Nera bezaroan ezagutzen ez genuen musika estiloa izan zelako eta hori zinta bat aurkitu genuen, ez dakit nor eman zigun zinta hori eta flipatu genuelako eta gero ere letrak gure perspektiba asko aldatu zuen, gero ere urrengo taldeak talde honengatik ere ezagutu genituelako. Azken aldian asko entzun dudan kantua Litovsk taldearen Are We Going Somewhere abestia. Uste dut lehenengo diskokoa dela eta flipatzen dut kantu horregaz beti. Aukeratu dut Ertzainak taldearen Kamarada abestiaren urrengo esaldia. Gaur ikusi haut telebista lepo altzatzen, demokrazia salbatuz, dakusa torturadoreen irrifar alaiak, nola aldatzen diren gauzak kamarada. Gaur egungo koiunturarako oso ondo datorkigun abestia. Esate baterako Uger taldeko gitarra jolea den Borja. Duela 15 urte ezagutzen duen pertsona dalako, asko maite dut, berarekin jo dut askotan eta ikusi dudalako ere bere evoluzioa, eta gero ere eszenatokian asko gustoko dudalako nola mugitzen dan, zenbat disfrutatzen duen, gero teknikoki ez dakit ona edo txarra dan, hori ez dut ondo jakite normalean, baina bera ikusiz, bera kontzertu bat jotzen, niri zorragazten dit sekulako admirazioa edo. Normalean streamingen bidez, zintzoa izan behar naiz, ez nahaz oso elitista. Kotzean lehen kasetak erabiltzen dituen, orain ja beste kotzea badekot, hasik ere dana streaming. Eta igual egun on bat badekot, igual kuartoan jarriko viniloren bat, baina normalean ere etxean streamingen bidez. Niretzako leku hoberenak dira, besteen lan indarrean sustengatzen ez diren leku edo espazio ezberdinak zentzu honetan gaztetxeak, ateneoak, etxe okupatuak, ez dakit. Eta bereziki Bilboko Alde Zaharreko zazpikatu gaztetxea, txikitatik egon garelakoan, gure talde guztiekin jodukulako bertan, soinua ere oso guapa da, lehen sala bat zan, osoa, ez dakit, eta hori bereziki emozionalki ere pisu pizka dukalako, eta zazpikatu gaztetxea. Beti etxean sentituarazi didan leku bat, Putzuzulo gaztetxea, orain Zarautzeko udaletxeak bota nahi duena. Eta ez dakit, sekulako familia polita daukagulakoan, beti disfrutatu dugu. Eta azkenean espazioak berak pertsonak egiten dituzte, orduan, Putzuzulo. Ez da igual soinu onena, inoiz, izan, baina etxean sentitu gara beti. Beti gogoratu izango dudan kontzertu bat, Zutagarren kontzertu bat, Bilboko jaietan 9 urte nituelarik, La Campa del Gasen, ja ez dira kontzertuak egiten. Nire osabak eroan gintuen nita lehen guzua eta ez dakit, hango ambientea, oiua, jendea, niretzako izan zen oso gauza potentea, eta gero gainera ere kostra bat jauzi zitzaigun gainean, izan zen ja pak guztia, ez? Gatazkagunean erosi nuen His Hero Is Gone, Monument to Thieves diska. Lagunak diren Kromo taldearen En Otro Lugar EPA, ere diskazo.